Arratsaldeon pilota zale guzieri eta arratsaldeon bereziki zesta punta zale guzieri Donibane Leuzeneko kanpoz berri jaiale gira gaur. Enekin laguntzeko Asier Horribe, arratsaldeon Asier. Bai, arratsaldeon baina eta arratsaldeon deneri. Egun beraz gauza seriosak hasten dira, zentan joan hastean antzin jasta bat ukan ginuen, Master laueko finarekin, aldiuntan Slameko xapelketa dugu. Eta beraz segituko ditugu antena untan berean, Donibane Leuzeneko bi finalerdiak. Eta lehena gaur berean izanen da. Eta pixkat Asier zurekin asko gira sartuz emekin, nola pastuen da xapelketa hau eta nor izanen dira egungo pilotariak. Bai, egungo pilotariak orain irudietan ikusiko dugu Xabi Barandika, bera da momentuko pilotaria izango nukenik, azken txapelketa guztiak irabazidik, adibidez, ostegunean berak irabazitzen laugarren masterra, Gernikan igandean berak ere bai Gernikako txapelketa irabazi, eta atzo biarritzen. Zinez pilotaria forman dena uda untan eta xapelketa untan zinez forma handian helu daukuna. Zinez urbiletik segitu beharko dena Xabi. Hori da. Gorriz hariko dena eta berekin gorriz gibelean? Tibo Baz, bidarteko pilotaria, esperientziako pilotaria, kantxan ongi ibiltzen dena. Eta nik uste dut pilotari egokia frontoi hontan Xabi Barandikarentzat. Lekukoa erran genizakez, erran duzu beraz bidartara, beraz untsa ezagutzen duena jaialai hau. Gorriz hariko dina, hariko den parea. Eta parean beraz urdinez norukanen dugu? Urdinez Ludovic Ladius dugu, Getariko pelotaria, fisikoki biziki ongi den pilotaria, defentsa handia duen pilotarioa da. Eta gaur ikusi beharko da, nire azken momentu hauetan partidu gutxi aritu da egintzen, urduan gaur fisikoki behar da oso ondo egiliko da, eta mina nitz egiten aldu partidu honetan. Ludovic Ladius bera ere nolazez lekukoa beraz bidartara. Eta berekin hariko dena beraz gibelean izanen da? Jérôme Porte, hori Pamieko pelotaria da, bera pauen, pasaz ditu ikasi du pilotan ibiltzen. Pilotari langilea eta errebesa onduen pilotari bat da. Beraz, lau pilotariak beraz kantxan ditugu, Jérôme Porte, ikusten duzen bezala zuen pantailean 30 urteko pilotaria. Azken urteetan ukan dituen sarien zerrenda baduzu hor begien azpiak. Eta beraz, dinen gira zuzendat, argia ere dindauko, ekan behar da, badela giro gaur Asier hemen, usaian bezala, binan usaian baino gehiago ere. Bai, frontoia bete da, Zelameko erdi final lehen hau ikusteko. Nik uste dut gaur partido gogorra ikusiko dugula. Antzeko pilotariak dira, erasoan gutxi biltzen diren pilotariak, baina gero tanto hainitz lantzen duten pilotariak dira. Nire ustez gakoa gaur ikusi barko da Xabi Barandika nola gongo den, partidu hainitzari da jokatzen eta ikusi barko da horrek ez badio eraginik egiten bere nekeak ez badu eraginik egiten bere... Hori da gakoa, zinez gaiten ginuen hastapenetik forma handian sartzen zela hor Xabi Barandika aniz partida jokatuko dituelarik, datuen arabera 14 partidetarik 13 irabazi ditu sasoiuntan udauntan, beraz aniz da, beraz memento batez ez da partida soberanakina ere egin behar, beraz ikusi beharko ze forman izanen den, beraz hurbiletik segituko duguna nolazez Xabi. Girua aipatzen ginuen, arua ere argunt alu dugula, azken aldian egia erran azpimarratzen ginuen denbora beroa zela eta zinez xapa zela jaiala juntan, begun gozoago da, beraz pilotariak ere hartzen ginen behar ez zirela mail hoberenean, ez zutena beren mail hoberena erakusten kantxauekin, zenta biziki bero zen, pilota ere bizten da ez zela baldintza hoberenetan, egun ez da lakorik zinez
gauza guztiak beteak dira partida eder baten ikusteko. Hala, beraz, piluten importantzia, nolaz ez, beti bezala. Beraz, importantzia handierekin entxeratzen dituzte pilotak. Pentsatzen koada, suraze, lehen durua izanen da gorrien alde, eta gorriek botatuko dutela lehen alikotz? Bai, hori da, gorriek... Hala, beraz, Xabi Barrandika sartuko dena botean. Eta hor, ikusten duzue, beraz, Thibaut Basque antenan, hala, piloten entxeratzen bera ere. Eta istapagoiti beti hasiko dira. Egan behar da, usaian bezala partidak txandetan jokatzen direla. Lehen bi txandak irabazten dituen pareak joaiten duela finalerdi hau, eta kalifikatua izan dira. Heluden hasteko finala haundirat. Eta lehen bi txandak jokatuko dira 15 punduri, eta azken txanda behar balitz, bakarrik 5 punduetarat jokatuko da. Hala, bi txanda beraz finalerdiaren irabazteko, eta lehen butzea beraz Xabi Barrandika abiatuko dena. Seian bezala. Beti laugarren eta 7. marren artean. Sekuran pasatzen bari bera. Pasa bat izanen dela. Beraz, nola abiatzen diren lau pilotariak, hastapenean usaian bezala, neortuko dira, pilota sekitutuko dute, senditu behar dute ere, ez dira pundu hoberenak edo ederrenak behar hastapenean, beroketa pixka bat, eta hor, falta bat hor, Asier. Bai, hor, Thibaut Basquek errebes ona atera du hor, eta atzeko paritauk du, eta zugarren duzun bezala, hendik pilota ez da nahiko berotua, eta gutxi atera zaio horrebotitik, eta gainera paretara baztertu zaio Ladusi. Hala, Thibaut Basque hainiz mintzatzen epailarekin, zekit zertzuen erraitiko pilotaren gainan dola. Dena den, lehen bundua gorriendako izanen da, eta Xabi Barrandika abiatzen botatzerat berriz. Kasu hor, abiadura hundian eman du, baina untsa segitu du Ludovic Ladusek pilota hoi zinean. Bai, zer izan da? Bai, pumpa. Hemen nik ez du ikusi, baina Ladusek eskatu du eta epailak ere bai altxatu du. Bai, abiadura emikian behar bai ikusiko dugu, erran nahi du, beraz pilota eskapatu dakula, zestatik hori da? Bai, zestatik atera zailo, hemen ikusiko da barro da irudietan. Bai, argita garbi ikusi du bai. Tipi bat egin du, eta Thibaut Basquek, ikusten duzuena, urbiletik, erran nahi du horrek lehen berdinketa izanen da, bat berdin. Eta beraz, Ludovic Ladus abiatzen lehen botearen zat. Barrandika sartzen nahi bitik. Aintzinen arteko lehia izan da hor. Berriz Barrandika. Txaurrun. Nun bitan zen, bainan barnean da beti. Eskapatu zako hor Thibaut Basque pilota hor. Egan nahi du, urdinak pasatzen dira antzinean, bigarren tantuaren zat, biga eta bat. Demora hartzen du, botatzeko Ludovic Ladusek. Eta labur, baina ez da sartu Barrandika. Untsa, paretaikin, kasu entzin oktan ez. Urbildu, lotua zen pilota hori. Bai, eskuina ongi erabili du hor Barrandikak, ezer paretan ongi urbilduta eta nahiko zaila zen pilota hori sartzen. Ongi kokatu zen, baina etzen erresa. Etzen erresa, paretarekin beti zailtasunak. Eta beraz, bigarren berdinketa dugu, eta berriz abiatuko da botatzerat beraz Xabi Barrandika. Ote Luzea eta lehen pasa. Berriz erranen dugu, pasak, zuma dituzte bakotxak? Bost pasa bakotxak. Bosgarrena egina, 6garrena falta.
Lehena oino, urrunda, barrandika, bostetarika, eta aldiuntan laburrago da, eta barnean da. Kasu sartuko da, kasu hor segiren du biparetak, ez, hor pausatzen du untsa, behan barriat dendika segitugu. Giberat, hatz piskaten emaiteko. Hor bildu da hor untsa Thibaut Basque pilota honen biltzeko. Ludovic Porte ere. Eta urrun gibel, baina untsa bildu alere Thibaut Basquek. Hori, Thibaut Basque entzatzen da errebesen zaldiuntan, untsa emaiten. Adiz, pilota zaila untsa, barrandika ez da sartzen, usten du gibererat Thibaut Basque pilota hau. Pumpelaster, untsa bildu Thibaut Basquek jestu pulitar. Hala, pundu polita ser ikusi duguna eta ez dakit behar barrandikaren gainetik ari direnez urdinak eta nahi dutenez pixkat baztertu eta ez barrandikaren gainean jo. Ez dakit zer duzuen pundu horietan. Nire ustez hor porteren akatsa izan da, pilota ez da nahiko bizia hori indikan eta gehiagia entzinatu da. Eta korriendako izan da hirugarren puntu hau beraz. Hau, Xabirendako izanen da itzulian paretan. Ludovic Ladiz urrun gibelerat. Untsa jo Thibaut Basquentzat, baina nortzen. Ez da kontent hor Thibaut Basque bere pilotaz. Eta beraz hirugarren berrinketa izanen da 3 puntuetan. Hala, jokoa Franco idekia. Ari dira emeki sartzen lau pilotealdiak partida hontan. Kasu pumpea hor, txiken du piskatu pumpea ez, zer diozu? Eta gaina gero sakea eskura ondu. Hale, beti kasu barrandika hor biparetak, bai da untsa irakortu du, untsa pilota bai, untsa bildu. Berak, eta bai! Eta untsa emaiten edefera Ludovic Laduzek Xabi barrandikari eta liuntan berak ukandu azken hitza puntu untan. Hala, untsa irakortu da biadura emikian balio duena. Bi pareta, baina hala, ez du angelu behar hoberena ukan, Franco erdian egonda pilota kantxa. Eta beraz, bai. Pilota baindik ez da berotza. Eta ez dio indar gehiagirik eman, eta gero lehen randudan bezala Ludovic Laduzek sekulako zango ditu eta defentsa hona du. Erasoan biziki ongi bota bartzaio. Txabiatu da, untsa irakortu du pilota bai, eta eskiko izan da, eta untsa esko biratu du. Alde guziz, Ludovic Laduzek urruin joiten du, zinez ez dako utzi nahi barrandikari pilotarik, gora joiten du, eta batzutan gora joiten darik, ez gertatzen da, soberago joiten da, liuntan bezala, gaineko basaren aldeat joan da, eta pilota falta joan da beraz, eta berriz heldu partidan txegidan, lau garen berdinketa egiteko gorriek, lau berdin beraz. Hale, Basque, eti kasu, pilota kokatua zen, baina untsa eramaiten Jérôme Portek. Kasu, giberen arteko lehia, bai, untsa manatu du, eta untsa segitu Ludovic Laduzek, pilota hau. Eti, urrun jo egiten. Untsa antzatu da iretik hartzeko Thibaut Basque.
Kasu pilotoi, Xabirentzat izanen da, bai, untsa eramaiten, loturik pilotoi, benan Jeromek untsa eramaiten urgun. Zulian paretan, kasu hor berak hartzen, abiadura eramaiten, baina untsa segitu oinon pilotoi. Pumpe laster, biek gale egin dute. Bai, ikusi da. Bai, jarri zen. Ez dugu irudi beharrek izan. Ez bat ere, ez dugu abiadura emekirik behar eta argi zen zinez zuzenan ikusi dugu pumpe egin duela, eta hala, erraiteko maneran ikusiko dugu, benan etzen dudarik hor pilota zinez pumpatu dela, biek atxatu dute eskua galde egiteko pilotai, baina argi da urdinetako izanen dela bosgarren puntu hau. Bost eta lau beraz, lehen finala hontan, Slameko finala hontan, animali izeneko Slameko lehen lan erdia segitzen duzue. Xabi Barrandikarekin botean, denbora hartzen botatzeko. Luze egida, eta bigarren pasa eginen dako dira. Kasua, xerrek erraiten zuen bezala, bost dituzte denetarat, ez bat gehiago, eta frango urruntzen hori, Bai. Horrenean da, Jeron Porte barkatu. Kasu sartzen da, unkun eramaiten, gibileko sekuntzaraz, behin itzulian bilduko du Ludovic Adide sekuntza. Pilotariak gorriak hor dira, mintzatu dira. Kasu abiadura, bai, untsa eman, eta untsa bildu pilotai. Xabier Barrandika labur azpi hortan, bena bizi da. Untsa eraman, untsa segitu du Jeron Portek. Biziki indartzu, baina uste gaina. Entzun da, gainera hor. Ideia hona zen, ongi atzera, ikusi du Porte aurreratua zela eta atzera botatzeko ziloa bazen gibel hortan, baina ez gaina onkitu du, beraz zilo tipi bat egiten dute, bi pundukoa balimada ere, dena ere hon. 6. pundua, 6 eta lau. Mintzatzen dira bi urdinak, Ladus eta Porte. Usteko nola segitu beharko duten... Iduriz pilota aldaketa egin dute. Ez dakit bestea apurtu duen pelota edo ez dut ikusi. Baina iduriz pilota aldatu dute. Zinez, Jeron Porte minutiko azkarra handia eta indartsua. Bai, hori da bai. Berezeki errebesarekin. Emaitzarekin trombatu nintzen, emaitza segiltu duen, hemen bost berdin da horren buru, Untsa da, haure gora, behin amagaren da. Jeron Porte indartsu errebesarekin zukarretin zinuena, airetik hartu behar, kasu biparetak eta untsa... Aldeuntan untsa baztertua zen eskuineko alerat eta biparetak untsa, biziki untsa atseman ditu, angelu perfektu bat atseman du eta pumpea egin du eskuineko marratik urbil. Horrek erran nahi du, abiadura mieken ikusiko duzuen bezala, pilota urgun eskapatzen dela. Bai, eta Ludovic Ladus preso zegoen hor eta... Bai, egia, untsasko ere mana hor Tibo Bazkek. Eta beraz, gorriak pastuko dira intzinean ikusten duzuen bezala 6 eta 5. Hor ere nekezia kokanditu, hor Tibo Bazkek nekezia, zen konten behar, ez dakit argiak trabatu duenez, menan zerbait erakutsi dauku hor. Lehen kesatu ere bai, pilotaren abiaduraz, lehen ere bai olako katx bat ukandu eta kesatu dinda, ez dakit... Txekindako
Gizkine hortu du, behar ba bere buruaren kontra ari zena bakarrik mintzatzen. Beste berdinketa bat, 6. 6 puntuz. Xabi kontra segitu pituta bai, kasu orain Ludovic Laduz, urgune marinten. Eta bazkaik kontrak entzen piluta bai, gora oino, indartxo. Bazka, joan da piluta horretxeka frango gora. Laduz sartuko da aliuntan. Adu daukan dituzte, behan Xabierrek segitu zuen pilota hori, behan kokatu izan da hor pumpearekin. Bai, pilota gero baztertu zaio, iziki zaila zen hor rebote hori berriz eramatea. Zazpigarren puntua urdin zatizanen da, Ludovic Laduz eta Jérôme Porte. Ludovic Laduz, azken puntua pausa intzin, partida erditsutan. Freskotasun pausa, hola ditzen duzte orain, munduko koparen gisa deituko dugu hori, hola ditzen denez zesta punta, baina freskotasuna pausa bat. Antzeko izena. Eta hori, eskapat. Hor dugu pausa. Hala, hor dugu pausa, beraz pilotariek pausaino bat hartuko dute, jendeak ere ikusten dugu hasten dila mugitzen, zerbait freskoren hartzeko. Partida hastapen untan, lekuan ari dira pausatzen gauzak, barrandika, momentuan ez du partida handi bat egin, ez dakit zer diozun, Asier? Nik bazk ez dut hon ikusi, RBS hiru akats nahiko garbiak egin ditu, eta ez dut patxadan ikusten, kesatzen ari da, pilotaren abiaduraz, ez dakit. Gero, barandikak ez du aukera handirik. Hori, ez dakote usten mementoan. Egin duna nahiko ondo egin du, eta gero Laduz eta Porte beraien partida egiten, eta nire ustez beraien helburua da, partida luzatzen bada, hobeki izango da. Segituko dugu hori hukubiretik, beraz. Partzialan, 6 puntuetan, 6 berdinketa egin dute, ikusten duzue harratunatak zuen irudian, eta hor urdinek 2 puntu txinpiren abantzua hartu dute. 8 eta 6, baina deus ez da eginik oino finalerdi untan. Eta jokoak oino frango idekiak dira. Gurekin Lubali Merzileste horretaraziko dugu segitzen duzuela Donibane Luizunetik. Lehen Slameko finalerdia, bigarren finalerdia elgarrekin segituko dugu ere. Eta finala handia ere segitzen ahalko duzue beti kanaluntan. EITB kanaluntan. Istan dena, bi finalerdien irabazdunekin. Perantxago. Eta hori zanen da. Heluden, ez heluden, baina aste artean, egun sortzi. Girua berriz heldu da, publikoa ere berriz bere jarlekuetarat etorri da. Pilotariak, lau pilotariak hor ditugu kantxan. Abiatuko da, beraz, finalerdi hau Ludovic Laduzekin botean. Eta hau, luze egi izanen da, lehen pasa berak egiten duena. Naiz eta Xabi Barrandikak biga egin dituen. Argi da. Eta pasatu duela, 7. barra. Berriz, botatzerat abiatuko da, beraz, Ludovic Laduz.
Barandika gibelkatu da, baina ez bazkentzat izanen da pilota hau ere. Hauatik bi paretak entxeratu da jokatzea Ludovic Laduz. Eta ardietsi du. Bai, oso ongi sartu da, eta ongi erabili du ezker pareta, eta zuzenean hor sarera joan da horretzuen Xabi Barandikarentzat oso zaila hori. Zangonak ditu, bizkorrak ditu Barandikak, baina hori oso zaila. Biziki untsa joegina zuen zinez aintzineko marratik frango urbil, eskuineko marratik ere urbilu da. Behatzi eta 6. Punduen diferentzia hartzen dutena urdinek, 15 da lehen txanda hau, bigarrena bezala. Barandikarentzat alde honetan, aintzinitik ikusia zuen pilota gunen bidaia, baina ezin du ere mana izan. Gaizkin lortu du hor errebotea, berak pentsatzen zuen gutxiago aterako zela, baina nik uste pilota hasi dela berotzen, eta gaizkin lortu du. Biziago bilakatzen da pilota hau, gainetik antxukostu dako, eta beranta zuen hor, eta ezin du hori ere man Xabierrek. Eta pundu berri bat urdinentzat beraz, 10-6, kasu. Ari dira emeki urbiltzen 15-etarik, ez dituzte utzi behar abiatzerat nahi badute sinetxi lehen txandario inogurriek. Kasu pilota airetik hartu behar zen, beste eskapatuko zen. Eskuin abiatu da Laduz, baina nuntzabilu ere entzin hortan. Pilota gora hau, kasu itzulien izanen da Laduzentzat. Laduz sartuko da, gibererat emaiteko haino. Eta Tibor Bazkek atxikitzen mementoan untsa. Ezkerreko paretaikin itzuliko da, untsa lehertzen da, baina hor segitu du alere untsa. Laduz kasu, pausatzen hor berian, Barandika segitu pilota aietara maiten gibelerat urgun. Hartu da abiadura emaiten eskuineko alea, Laduzek. Laduzek pilotaren gainan zen hanta. Bai, hortzen, Teodosek ez du bipareta hori ondo bota, iritsi da Laduz, baina gero iritsi gauza da, gero harrapatu behar da ere bai. Txabilu Barandikaka. Defentsa hona, Barandikako defentsa hona. Gorriak heldu dira berriz partidarat, 3 puntuetarat orain, 7 eta 10. Ludovic Laduz, baina untsa segitu, aintzinekoen lehia da hor. Laduz aintzinatzen, nahi usten du pasatzerat. Untsa segitu, Jérôme Portek pilota hoi. Lertu da behan segitu du Laduz, aintzin hortan. Aintzinen da, untsa pausatzen eta bai. Untsasko berak egiten joko hau, ez da beldur Xabi Barandikari lehiatzeko. Eta pundu berri bat beraz urdinentzat. 11 eta 7. Laduzek ere erakusten badakiela nolaz ez untsa jokatzen aintzin hortan. Ongi joan da pilotaren bila eta biziki ongi mozten du. Usi dugu abiadura emekian begi kliska bat, begi kolpe bat ikusteko nondiren beste pilotariak. Eta zinez, kantxa guzia bazuen nahi zuen lekuan ere maiteko eta untsa ere mandu Ludovic Laduzek pilota hoi. Eta aintzinean dira, beraz, 11 eta 7. Lau pundu berdintzeko, lau pundu bururatzeko ere lehen txandago. Xabi Barandika hor. Irudian ikusi duzuena. Jo meharko dira zinez besten bila. Entzina hartu baitute urdinek, lehen txanda honetan. Luze izanen du, eta pasa beraz.
Bi posa berdin, aintzineko bi pilotarien artean, bakotsak biga induzte. Berrez, zabiatuko da bera botatzerat Ludovic Ladus. Zurian untsa segitu Ludovic Ladus, untsa pilotai, Berrandika ez da sartzen. Uzten du Thibaut Baski, luze jokatzen duena. Sagan porte indartxu, ze pilota eman duena haino. Untsa garai, untsa atsemaiten Berrandikak alde honetan. Bi urdiak ortsinen pilota horren gainean, zinez adi dira. Xabi Berrandika ikusiko du bere joko haundia ateratzen duenez berri diteko partida hontarat. Txanda hontarat bederen. Kentzen du pilota Xabi Berrandikak. Eta berriz gibelekoen alde. Jerome Ladus lotzen, horren jo egiteko aliontan ere. Airetik, baina ez... Thibaut Baskek ezin du bildu alizan, ala, puntu pulita hor ikusten duguna, Asier, hor... Azken puntu hauek Ludovic Ladus oso ongi dabile, agintzen, puntuak ongi bukatzen, eta hor errebesona, hori zaila, baina sartzeko zen, gero errebotez gutxi ateratzeko zen pilota. Ladus, azken hau bostante hauek maila hona ematen da. Azkar eman ditu, baina. Eta asarre ikusten duzuen bezala Thibaut Bask alainan, pilota ezin du bildu ala izan eta ikusten dute urdinak eskapatzen ari, seietan berdin ziren oraino ostian. Eta pausatik landak, hasik ez dute puntu bat ere egin urdinek, gurriek barkatu. Hamabi eta zazpi eta epaileak errandu hor pilotari. Falta uste dut, botea egitean hori da? Bai, marran jo duela. Ados. Ez dakit irudietan ikusiko den edo ez. Horrek ikusiko den. Nik zaila da ikustea. Eta bai, ez du da ikasteko, segidan altxatu du bere besua. Bai, eta erakutsi da nola marran... Bai. Hala... Anta begiren aintzinean zuen, baina bideoa ipatuko dugu, zer egiten dute hor pilotariek, zenako egiten dira gibel hortarat? Normalen ezin dira urbildu, irudiak ikustea. Hor urpiskate ofreskatzea egiten dira, baina gero... Epaileak bilduko dira, beraz hurbilagotik ikusteko... Hor dagoen kutsa gorri hortan hor sartuko dira, irudia hauekin ez dituzte gauzan dirik ikusiko denik. Eta etzen, ez dakit, hemendik ikusi zula guriko irudi bera ikusten ditugu, binan... Irudi bakarra da eduriz eta horrekin egin beharko dugu, binan... Zinez pilotaren pumpea da, zangoen aletik eta ez da deus joiten ala unkitzerat marra. Baina pilotarekin marra unkitzen baduzu txarra da hori, mendik ezin da ikusi, epaileari kasu inbarko dugu. Baina zangoekin jo egiten aldugu marraren gainerat? Pilotarekin pumpatzen duzunen marran... Marraren gainean, pilotarekin baina. Ez dakit, epaileek zer deliberatu duten horren buru, zer gaiten dute? Berriz egin dute. Berriz egin dute, bazen duda bat behar, irudi bakarra zen egia egan, zen... Eta askotan ikusten. Ez, zako irudiak ere guti ziren, beraz, etzen sobera auturik. Eta horren buru beti hamabita zazpitan gira. Ikusiko gari Ludovic Ladusek kasu ginen duenez, ikusten dugu begiratzen, bere pumpeari biztan dena. Aliontan ez du altxatu besurik epailea, baina luzeago zen aliontan. Beti trabak bere botearekin Ludovic Ladusek, hiru egen pasa.
hor garbia zen. Eta jokoa, beraz, segitzen alko du jokoak. Dovila disuntza, Bargandika sartzen da, urgunero emaiteko, biak joan ziren, baina zinez azkarki eman du, eta Jérôme Porte azkarra izanik ere, ezin du bildu ahal izan pilota hau. Eta gorriak berriz heldu emeki. Lehen txanda hontan, 8. pundua gorrientzat eta 12 beraz urdinentzat. Xabi Lekerrika hor, Bargandika barkatu. Publikoan nombrean, mistan dena hemen doni badelo izunen, mistan dena adituak badirela, baina dendek ere ez dutena ezagutzen pilota eta bereziki zesta punta etorriak. Ikusgarri ederunen ikusteratu dauntan. Hau da, guzian mistan direla badila partidak zesta puntan hemen jaiala juntan. Eta hau da, juntan finala nagusiak zabaltzen dituguna plazarekin. Aduz sartzen, urgunen maiteko pilota bai, airetik hartu beharko Thibaut Basquek pilota. Ludovic, arma batzutan sobera egin zuen ezaketa arrut bere azenez pilota bai, utzi behar zuen pasatzenat? Ez, ongi egin du sartzea, baina gero Basquek ongi baztertu du pilota eta gaina Dadiusen ezangutara. Baina aire sartzeko zen pilota hori. Aire sartzeko zen eta Bargandika. Bai botean, 3 puntutan dira, 3 finitzeko, 3 berdintzeko. Eta pasetan ere berdin dira lau pilotariak edo bientzinariak 3 bakutsak egin badituzte. Ez da oino finish, handa hau. Eta gorriek nahi dute sinetzi oino berdintzen halko dutela. Eta labur Bargandikaren zat. Eta Porte luze. Bargandika bino sartu beharko itzulian untsa. Gora joiten pilota honen txeka Thibaut Basque untsa. Bargandika pilota luze bat, parte, etzen kokatua, kendu du untsa pilota bai. Bargandika bere gain hartzen jokoa hor, harrotzeko eta abiadura emaiteko. Eta behementoan asmatu du. Pundu berri bat gorrientzat, lehen hamarkada beraz betetzen dute. Eta hurbiltzen dira 2 puntu tipietarat, 10 eta 12, dena oino egiteko izanen da. Txanda hontan ez da bat ere fini. Garrantzitsua zen puntu hau gorgintzat, joko hau irabazi nahi badute, ez da berdin 12-10 edo 13. Ez da bat ere berdin. Untsa konprenitu dute gorriek eta Bargandika ere sartu da pilota hontan. Eta min egin du, puntua eginez. Hamar eta 12. Bargandika, Xabi, botean beraz. Bargandika oino, kasu luze, pilotatzara Porterentzat, banan ere maiten untsa. Bargandika beti. Bien artean, untsa urbildua, Jérôme Porte beti defentsan atxikitzen. Leuntan Jérôme Ludovic Laduchen zat izanen da.
Intentsitatea oino puntu untan, hau ere. Intzindariak, ez. Neki eman dako Xabi Barrandika pilota hoi ikusi zuen angelua bazuela lainan. Baina ez, ateratu da, abiadura nekien ikusiko duzen bezala pilota hoi. Angelua ederra bazuen, baina sobera urruin joan da seka pilota. Goregi bota du horrez karparetortan. Ongi pausatua zen pilota, baina gero goregi bota du. Zut beldurtu dela ikusi du nola Ludovic Larius hasi dela lasterka eta uste dut hor beldurtu dela eta barba da hor gehiagi arriskatu du. Hala eta horiek denak urdinen alde, beraz 13etara teltzen baitira, 13 eta 10. 2 puntu tipio ino egiteko. Puntu zinez teknikoa, luzea eta pilotariek ere. Dugu denbora gozoago dela, baina belurda ere, txandandaren bukaeran gira ere, beraz puntu ederrak eintuzte eta luzeak, beraz behar dute hatsa ere hartu. Hau, zehegi izanen da, bai, duetzen zaukun frango gora zera, zazpia pasa. Eta berriz abiatuko da botatzerat beraz Ludovic Larius. Barrandika sustengatzen bere laguna hori sinesten dute gorriek, normal den bezala. Fite egiten dala, berriz egiten dala dira. Larius botian, neuntan barnean da. Nahi patzen zinuen entzela bat ere berdin aldi bat edo besteat, hor ere 13 edo 14 ez da bat ere berdin. Beraz hau ere, importanta da puntu hau. Bi pilotariak hortziren urdinak, mena untsamintzatu dira ez dute elgar jenatu. Larius sartzen errebesatik untsa, Barrandika ere mukoaren laguntzarekin untsa igotzen. Bazkek galdegin pilota hori Barrandikari eta untsaraman gibelera eta porte indartsu. Erdian usten Barrandika sartzen ahal. Itzulian erameiteko ezkerreko paretaikin, baina porte hor defentsan. Xabirentzat izanen da, eskuna zaldiuntan, indartsu, porte. Pilotaren txeka joan den hor Ludovic Larius. Ziki urron, airetik hartu beharko untsa Jérôme Portek. Irauten du puntu unek asier, Bai. Ezin egan, nola joanen den. Tentsio bat dute lauek ere. Supun pelaster bai, untsa bellu haino pilota hoi Thibaut Bazkek. Lariusek urrun, irriskurik hartu gabe. Kasu hor pilota edera du, zreginen du. Aintzinean, behinan biltzen Barrandikak eta berriz abiatzen pundua. Xabi Barrandika itzulia untsa segitu. Eta Jérôme Porte indartsu beti irribesez. Eta hor ez du, Xabik ez du segitu, ez dira mintzatu gorriak. Pundu luzea, behar ba, luzenetarik bat lehen txanda honetan. Bai, puntu luzea eta urdinen aldetik ongi jokatua, eta gero azken jokaldi honetan Bazkek pentsatu du pilota gehiago aterako zela, eta labur gelditu da hor Barrandikarentzat erreboterako. Baina nik urdinak jokontan ongi ikusten ditut, bikote modura. Bai, pundu luzea izanik ere, Barrandika batzutan sarturik ere, ez dute hartietxe punduaren egiteat urdinek, gorriek. Eta berriro beraz urdinentzat izan da, zinez, bai, partida honen segipena eta merezi dute, beraz 14 horbiltzea eta
Zendako ez, beraz, lehen txanda hau ere maitea. Ez dako erokorik, momentuan. Eta berriz abiatzen da jokoa. Barrandikak usten pilota honen pasterat. Thibaut Baskentzat. Kasu pilotoi, untsa joiten txeka. La duche eta... Eta berba, ez zuen pilota atzarrena hor Thibaut Basket baina dutxe egin du. Azken momentuan baztertu zaio pilotari. Hala, hor dugu beraz lehen txanda urdinentzat. Biadura emekian ikusten dugu zer gestu polita egin duen Ludovic Laduchek pilota honen txeka joiteko. Eta maleruski Thibaut Baskentzat ezin bildua alizan. Hala beraz, txanda ikusten duzuen bezala urdinen alde joan da, ez dakit sorpresa erdi bat bai, erraiten algin nuke, zenda randugu Barandika zineaz forma handian agertzen zela uda untan eta xapelketa untan. Baina lehen txanda da ez da deus eginik, baina urdinek azkarra txikitzen alere. Impresioa handia egiten. Ba, nire ustez merezita irabazi dutela joko hau. Lehen pausa arte hor parekatu izan da, baina gero bigarren pausa eta gero nire ustez agintzen. Bikote modura osongi aritu dira biak, bakotxak bere lan egiten. Hor Barandika jokoan hor jokoz kanpo utzi dute, noiz benka sartu da, erakutsi du hor bere maila. Baina haulena, nik hor baz ikusi dut. Berezeki errebesarekin horretzan ditu iruzpalau akats, gero nire ustez gehiegi eskuinarekin aritu da. Frontoi hau eskuinarekin ibiltzeko sekulako eskuina izan behar da. Naiz eta pilota bizitu duen, baina gainera bazkek daukan errebesarekin hemen mina hitz egiten. Orduan, nik esango nuke urdinak merezita irabazi dutela. Bere lana ongi egina eta merezita. Hala, ikuspondu teknikoa, zinez zehaztua Xerro Riberekin. Bere ikuspen zorrontzarekin, nolaz ez. Eta jokoa behoino frango idikia dela, baina ez dela bat ere lehen txanda ikusiz, untsa mehizitutela erraiten zuen bezala, beraz Xabierrek urdinek joaitea lehen txanda hau. Ikusiko zer diliberatuko duten eta ze joko mota erakutsiko daukuten gurriek. Bistan dena Barrandikak entzatuko dira bere jokoa sartzea eta plantan emaitea zinez diferentzia egiteko udauntan erakutsi daukun bezala. Baina, mementoan, urdinek untsa atxikitzen eta beraz zuzen den bezala joan dute lehen txanda hau. Hala, zer gaiten egin duken, beraz, animazionea, beraz ikusten duzuen bezala jaiala jauntain. Pumpet izeneko maskota, goreneko maskota Pumpet. Eta untsa komprenitu bat dut, baina bi maskota, gauzak ez zuzue erdi-ertarik egiten, Pumpet eta Pumpa, ez? Baina Pumpa urte pare bat utzi duela, erretektan izan dela, eta orain azken urte hauetan Pumpet dugu, neska bat. Hala, untsa da, parekotasuna ere erakusten da hemen ere doni manero izunen Pumpetekin beraz. Hori da. Hala, jendeak ere konten nolaz ez, eta animazione pixkaz beti erakusten du. Hor, partida haintzin, bazien joko tipi batzu eta sari batzu, zesta tipi batzu eskaintzen zuztenak beraz publikoari. Eta bestan dena, hemengo pasai lierrek ere gogotik hartzen dute hemengo horroitzapen bat beren etxetarat joiteko partida ikusirik. Hala, beraz, dinen gira berriz zuzenerat, zenta pilotariak berriz dinak dira. Hala, Jérôme Thibaut Basque, ahulatxago duritu dautzuna, beraz, asier gaiten zinaukun bezala.
Hala ikusi beharko, zer baldintzetan sartu diren bigarren txanda hontan. Eta lehen aldian gorriek botatu bali madute lehen aldikotz lehen botea. Aldi hontan urdinen aldi izanen da eta bereziki Ludovic Ladusek eman duena bigarren txanda hondako lehen botea. Barandika gibererat beti, ze pilota zerra zuen lotua zen mugaren kontra, bena untsa erreman du Jérôme Portek. Jérôme Porte beti remesez indartzu, frango gora. Tu daukandu ez du hartu eta utzi du pasatzerat, Ludovic Ladusek untsa segituz. Xabi Barandika. Abiadura emikia handia ikin oinu paretan kontra, beha untsara maiten beti. Timo Basque gibererat, Portea dudaunukandu. Dudaukandu Jérôme Portek pilotoi hartu behar zuen ez edo ez, baina Ludovic Ladusek ez du segitu pilotoi. Eta lehen puntua beraz gorrien dako izanen da. Bigarren txanda hontan. Xabi Barandikarekin botean beraz. Bat eta 0. Eta luzea hori, baina nuntza eramaiten Portek. Xabi Barandika erreduridu gibelaxeago egoiten den. Baina beti Basque defentsan, untsa mementoan atxikitzen dute gorriek. Eta untsa atxikitzen eta pilota hau eskapatu dako Jérôme Porteli. Falta guti egin ditu mementoan, Bai, zuzenean, ikusten da bi puntu hauek Timo Basque errebes ezari da, eta hor errebes ezari delarik Porte atzeratu behar da, eta gehiago horrezkatu behar du. Ni ustez hor dago gakoa. Gorrientzat, Ikusiko ondoko puntuentan hori egiten dutenez. Porteoino, defentsa handiarekin eta errebesa handiarekin. Barandika, bai, gestu eder batekin eta Ludovic Ladus ere pilota horren txeka untsa. Hala, abiadura handia emaiten urdinek eta berri zeldu lehen txanda hontan utzi gabe gorriak urruntzerat. Bat eta biga segidan lotzen dute emaitzan. Bai, horre, bai, Xabi ez da ongi kokatu errebotean, lehen jokoan olako antzeko bat ukan du. Ez dakit ez badu ongi neurtzen edo ez badu pentsatzen hain beste aterako zenik pilota. Eta hor onera bota du. Horiz du norbait ateratu da, ez dakit ateratu da. Xabi Barandika ateatu dute denez, behar arazo bat edo Basque gehiago bai. Hala, ez dakit bere zestarekin zerbait arrengura ukan duenez, ez dakit ez gertatu den hor. Pausa tipi bat, beraz anartean hartzen dutena, beste hiru pilotariek. Sisterarekin iduriz Arazo egitu, bai. Ateratzeko edo fisiko arazo bat izan bara edo sistera arazoa, ezin zira hola atera. Hala, publikoa ere animatzen ikusten duzuen bezala, nolaz ez, udada Euskal Herrian, udada Doni Banero izunen, pupetekin ere.
Eta lau pilotariak berriz sartzen dauzkigu berriz kantxan. Eta berriz hartzen ahalko dute segida bigarren txandauntakoa. Beraz, alapeatuko da bukatzen bat. Beraz, Ludovic Laduz. Bigarren txandauntako lehen botean beraz. Ginegira, kantxarat segidan publikoa utzi izan, Ludovic Ladusekin beraz erran bezala. Bat eta biga. Pilota bortitza zuena, gogorra zuena Ludovic Ladusek, baina untsa eman. Duda ukandu, Ladusek ez dakit beraren dako zen pilota ero, utzi behar zuen gestu egin du, baina sobera fite pastu dako. Nire ustez porterentzat erresagoa zen hori, baina iduriz ez dio galdetu. Gero bazken eskuinka ona izan da, ongi baztertu du pilota eta ongi azten dut. Eta bai, Jeroen Portek ez duena segitu. Hiru eta bat, gorriak aintzinean, bigarren txanda hontan. Lehen txandan ez dute seguran antzua ukan, beti berdinketa egin dute. Puntu baten aintzina ukan dute, bakarrik, lehuntan biga badituzte. Pilota edera joan dena seka Ludovic Laduz, gora. Kasu, beste xantza bat, ez. Entxatu da le batean utz egin du, beste eskualetik murgutik landa entxatu da pilota honetan bitzena Jeroen Porte, baina ez. Eta gorriek segitzen aintzinean, lau eta bat. Behar dute txanda hau ere nahi behar dute hirugarren bat egin, hirugarren eta azken bat, bostetan. Baina momentan urrunda hoino, lau eta bat baitira. Ludovic Laduz ikusten duzuen bezala prest, erreferea maiteko Xabi Barrandikari. Baina ez Jeroen Porteren zatizen da. Pilota luze bat hoino, Xabirentzat itzurian eskuina, zuntza. Urrun joan da Jeroen Porte seka, baina haundia da, eta untsara mandu. Ludovic Laduz haintzin hortan, baina urrun ere eman gibelerat. Xabi Barrandikak bestean beste egin. Ez duda ukandu sartzeko, baina utzi dako bere gibelekoari. Ludovic Laduzek pilotai hartu du, baina behar ba, etzen bere zangoetan hoberenean hor, Bai, baina ez zuen saitasunik pilotorrek hor utxa handia egin du, gainera erasoko pilota zuen hor kantxa erdian hor akatsa handia. Sobera erreski hartu du pilota bai eta falta egin, eta gorriek aintzinean segitzen, bost eta bat. Barrandika haino luze, Porterentzat eta ez. Kokatua zen xoko hortan eta ezin du ereman. Eta segitzen beti aintzinean gorriek, 6 eta bat eskarta handia. Lehen txandan, lehen 6 puntuak egin zituzten denak berdindu zaldian bat. Baina aldiuntan aire zaire joiten dira aintzineat gorriak bigarren txanda hontan. Pilota luzea, Barrandikarentzat. Barrandika iretik aldiuntan, oino, beti luze. Nekeziak Jeroen Porterentzat, baina momentuan atxikitzen, defentsan balima da ere. Haure beretako izanen da,
Zokoan kokatua da mementoan Jerome. Irauten du punduak. Xabi sartuko da pilota hortan. Urrunera maiten, porteren zanek eziak, baina untsa Ludovic Ladusek segitua pilota hau. Pundu edera hau ere lau pilotariak erakusten daukutena. Lauak zinez partidaren barnean dira hor lau pilotariak. Aintzinen arteko leia oino. Xabi Barrandika Pompela aste untsa pausatzen eskuin. Eta untsa segitu Jérôme Portek pilota hoi. Eskun Xabi Barrandika luze pilota bai. Biziki luze eman duena eta Jérôme Portek zinez sobera sinetxik gabe utzi du pilota hori pasatzerat. Pundu luzea hor asier, zinez gogorra. Bai, eta beste bask dugu, ez da lehen jokoko bask berdina, agintzen ari da, eta bera agintzen ari delarik Xabi Barrandika jokoan sartzen da, eta hor jokoz kanpozatera dena orain Ladus da, azken pilotak ez dakit, baina ez zitu hainitz pilotak hainitz eman. Thibaut Baskari da lan hona egiten eta horren arabera... Thibaut Baskek zinez bere jokoa goratu duena bi txanden artean. Hara erakusten du hasteko txandaunek. Eta alderantziz erraiten zinuen bezala, Ludovic Ladus hainitz ikusi ginuena lehen txandan. Zinez punduak markatu dituenak eta joan dena aseka, alde untan piskat gibela sago egoiten dena. Astapen untan edo partida migren txanda erditzu untan hasteko, hala zerraiten ahal ginen zuen. Baske luze, itzulean izanen da, Ladusen zen tuntzabilu. Barrandika joko estu edera defentsan. Ez du hartu airetik, utzi du Thibaut Baskentzat. Eta berak untxara maiten luze, Ladus sartuko da laguntzerat bere gibelaria. Kasu, Pompea remporte urrunetik enlo, pilota honen txeka, indartzu emaiten. Agestu edera oino Thibaut Baskek egin duena, pilota honen txeka, eta pundua egiten. Pundua egiten oiraino, bestaldi bat gorri izanen da. Eta pausa nio bat, txandaunen erdien baigira dira. Eta zinez lehen txandari konparatuz beste joko bat ikusten duguna, beste irudi bat hartzen duena partida haunek hasier. Bai, bereziki gorrien aldetik eta orain erran dudana, Thibaut Bask orain bere maila irakusten ari da, agintzen. Nire ustez errebesez gehiago ari da, nahiz eta bi puntu politik egin ditu eskuinarekin, baina errebesez agintzen ari da, hor porte behartua ikusten dut, eta Xabi Barrandika jokoan sartzen da, eta Xabi Barrandika jokoan sartzen delarik beste gauza da. Eta orain jokoz kanpo dagona, hor Ludovic Ladus dago, alde batetik bestera, baina pilota gutxirekin. Kusiko segida ematen dioten bigarren jokoko zati honi, baina hola segitzen badute uste dut... Hirugarren txanda baten retxua ukanen dugula. Bai, kusi barko da nola ze hasiera ematen dioten, askotan pausa hori ona edo txarra izaten aldare bai.
Hala, gauzak alatzen dira erraiten duzun bezala txandaren artean. Lehen parte batetik bestera taldetzen aldira, aldatu den bezala lehen eta bigarren txandaren artean. Hala, partida fite joiten da, baina badakite alere untxa baliatzen eta untxa imprimatzen zinez denbora bakotxa lau pilotariek. Hala, goita araziko dugu bizten dena lauak profesionalak direla, sasoia handia egiten dutela eta luzea bizten da uda hontan bereziki. Bai hemen du nien bandilu izunen, baita ere miarritzen, jokatzen direnak beraz xapelketa nagusiak hemen iparaldean. Antzigabe paue ere. Hala gero aipatuko dugu ere hori berantxago, ebe izanen dela Euskara Garbian erraiten den bezala Final Four edo finala lauen artean hori berantxago izanen da sasoian eta zinez sasoiaren bukaera hori izanen da Aser. Hori iraian izanen da eta Donostin. Hala, lau pilotari hoberen artean. Behar hemen lau pilotariek bat edo bestek parte hartuko dute, hori berantxago izanen da. Baina mementoan segitzen duzue Slameko lehen finalerdia hemen doni badelu izunen. Bigarren txandan gire, naiz eta lehena beraz ikusten duzen bezala emaitzan gorriek urdinek barkatu joan duten. Hatik bigarren txanda honetan gorriak dira biziki untxa hasi, zentan nagusitzen baitira, 8 beraz. Ja, zertan diren lau pilotari hauek pausa unen landa. Barandika pilota honen txeka untxa. Jérôme Ladus, Ludovic Ladus sartzen pilota honetan. Eta bai, aldi honetan ardietxe du. Ea zerbait aldatu denez eta ikusiko dugunez berriz urdinak diten txanda honetan, elgarrekin mintzatzen, behar pilota aldatuko ote duten. Bai, pilota aldatuko dute. Bai. Eta hor, zuestuko Aser ze pilota mota hartuko dute biziago bat, zer diozu behar sobera beroa zen, behar lehena? Nik uste dute motelago hartu dutela, uste dute, ez gero ikusiko dugu, baina nire ustez ez dakit berria den edo ez, baina nire ustez motelago hartu dute. Ikus Ludovic Ladus botean beraz, 2 eta 8, beranta hartu dute urdinek bigarren txanda honetan. Ula! Nekez ikusten den bote bat horra, Aser, zinez balio du pizkatko komentatzea hori. Sake hona gutxitan ikusten dela, gainera pilota berria balin bada, arriskutsua eta meritu handiko sakea eta tantoa. Holako sakeak erakusten dituzu ere hemen pilotako eskolan, holakoak, behar da zinez profesional izan horren sake morta horren egiteko. Bai, gaztetan ez dira askotan egiten holakoak. Hala, destu edera hasteko erakutsi daukuna Ludovic Ladusek, aldi honetan usaiago kobote bat jo egiten dugu, 3 eta 8. Barandika sartzen, eta luze emaiten gibelerat, kasu Nekeziak. Nekeziak hor Jérôme Portelentzat kokatua zen zinez urrun eta paretaren kontrapilotai. Eta ezin du bildu izan, abiadura emikian ikusiko duzen bezala urrun pilotai. Eta paretaikin Nekeziak, eta ezin ere man. Eta beraz gorrien dako izanen da, 9 eta 3. Suitzulian, bai, untxabildu pilotai bazkaek.
Ludovic Laduz ez kontent bere buruaz, zen behar zailtasuna hundirik minuta honan danta. Ez berant iritsi da, baina ez zuen zailtasuna hundirik eta gero gainera kantxa berentzat zuen dena irekia zuen, edo mosteko, bi pareta botatzeko hor akatsa hundila barren. Hala, berri zamarretan ditugu gurriak, baina aldiuntan, untsan entzun dira, bigarren txanda untan. Barandika hor da, pilota honen eramaiteko. Eta Jeroen Portek untsa bildu aldiuntan. Bi pareta egin ditu, arreskatu du hor Ludovic Laduzek, baina ateratu da ez. Bai, kanpora atera da. Ateratu da, marra huritik eskuineko alderat jari da. Bai, zinez, jaduran ikusten dugu. Ez da dudarik, pilotai ateratu da. Eta hamekagaren pundua izanen dadia. Nire ustez urdinak hirugarren jokan pentsatzen ari direla horre abantaila handia bada. Pilota luze eman duena. Kanpora. Eta Jalida. Jalida pumpea egin du marraren beste aldean. Eta laugarren puntu bat. Urdinentzat, beti hameka gorrientzat. Laduz botean. Porte indartsu haino, barrandika din behar pilota honen txeka, untxara maiten. Estu edera Ludovic Laduz pilota honen biltzeko, badute denen behar urdinek. Sofritzen dute mementoan, bigarren txanda honetan. Bazkek gestu polita hor erakutsi duena. Zinez maila goratu du, aserrek gaiten zaukun bezala. Barrandikak askointzin hortan. Hotxa, publikoak ere preziatzen duena Jostu Ederroi. Jeroen Portek egin duena pilota honen biltzeko. Zarra zen, fite joiten zen, baina eraman du. Eta puntuak segitzen du, erreiz. Kompetik handa, Porte haino. Barrandikak untsa segitua pilota hoi. Eta Ludovic Laduzek abiadura emaiten, baidan aldi honetan ez dute biltzen alko gurriek pilota hoi. Eta bosgarren pundua beraz. Urrun balima dira hino. Lotzen dira txandauni, ez dute utzi nahi eta nahi lukete trenkatu bit txandetan. Hirugarrenaren goaitatzeko orde. Hala, Xabik ezin ere eman pilotai, ezin atseman pilotai. Eta beraz urdin izanen da. Gorri izanen da bakatu. Beti bizi da. Frango gora zen, baina beti barnean da. Falta bat hor Ludovic Laduzentzat. Erraiten zinuen zinez maila paldu dakola hor bigarren txanda honetan. Lehen mantxari konparatuz. Ba, joko aldatu da. Kusi barko da gero hirugarren jokoan.
Porte, ikusi du ziloa bazela, baina Barrandika berrizin da pilota honen biltzerat. Aski goizer maiteko. Barrandika errebesez urgunera maiten gibelerat. Ladusentzat izanen da pilota hau. Ez da lotu Xabi utzilu pasatzerat Tibo Bazkentzat. Uste dut jokoa hor galde gindu zerbe bazenez dute jude hori zer izan da. Eta gugientzat izanen da. Ebe horrek erran nahi du. Horrek erran nahi du, ebe azken pundua dugula txanda untan Asier. Bai, azken txakea gorrientzat. Airezare joan dutena gorriek, 14-5. Ez da gauza handirik erraiteko aha. Eta horren buru joan dutena. Hala, fite joan da azken pundua biatura emieken ikusiko dugu. Eta bai, Ludovic Laduz sartu dena pilota honetan, Maleruski ezin duena aleman. Eta 15 eta 5. Hala, joko ahont itzuli da. Zinez, bitxan da ahont desberdinak ikusi dituguna hor Asier, partida honetan, finalerdi honetan. Bai, hori da, nire ustez hor leherren dudan bezala gakoa Tibo Bazkizan da. Bigarren joko honetan agintzen hasi da, bere jokoa estutu du, ez ditu utxain egin, ez dakit egin dituen edo ez. Eta horrek gero Xabiri ekarri dizkio pilotak eta Xabik ondo erabili ditu behar zituen piloto horiek. Eta gero lana kargatu diote porteri eta Laduz jokoz kanpo onda, pilota gutxirekin, gero behartuta sartu da. Tanto pare bat egin ditu, baina gero utxainitze. Horren ikusi barko, hirugarren joko honetan. Hirugarren jokoa, hirugarren txanda, eta hor berezitasuna hemen Doni Baniluzenekoa, zenta hirugarren txanda hori jokatzen da bakarrik 5 puntuetan. 5 puntuetan, beraz, biziki fite joiten da, joan aldian ere hirugarren txanda batzen, baina eta 5 eta bat joan da, biziki fite joiten da, zinez pilotariak nolaz ez akituak dira, bai sasoinetik, bai ere partida untarik, hainiz jokatzen dute, beru egiten du aldere udan gira, eta lehen botetik hastiz denak importantak dira, eta lehen botearentzat ere berriz durua botatu dute, eta ez dakit... Gorri izanen da. Hala, horrek ere importantzia badu, gorriek azkar finitu dute 15 eta 5, eta pentsatzekoa da lehen botetik berean, Xabier Barrandikak nahiko duela markatu zinez, nahi dutela beren lekoa irabazi finalera joeteko, Slam haundi unen finalerat jokatuko dena egun sortzi eta segitzen nahalko duzuena kanal hundan berean. Hala, beraz hori finalaren zatezanen da, artean finalerdiari segituko dugu eluden ortzegunean hemen beretik. Baina mementoan, zuzenderat dingiten, hori dugu importantzia eta Xabi Barrandikak frango untxabadaki bote hunen ere maiteko. 5 puntuetarat besterik ez azken txanda hau. Eta luzea, bazkentzat, untxara maiten. Pumpela aster, baina Tibo Bazki utxegindako pilota hoi. Eta beraz, lehen pundua izanen da Urdinentzat. Ludovic Laduzek hartzen denbora botatzeko. 4 puntu besterik ez finalera joiteko eta mehesitzeko Slamunen finala beraz. Doni Baniluzeneko xapelketa nagusiko finala beraz. Labur hor Laduz, untxera maiten Bazkek.
Laduz beti atakan aintzin hortan. Indartxu, defentsan gorriak eta Barandikak ezin ere eman. Eta bigarren pundua segidan urdinentzat izanen da, importanta da, horre 5 punduetarik deia biga eginak urdinentzat. Eta deia hor ikusten da partida honek zinez norat buruz hori den. Hala pilota lehertu dena eta Barandikak Xabierrek ezin duena eraman. Tibo Boazk beti konzentraturik egoiten. Txanda honen barnerat sartzeko segidan. Hau ere, joan da pilota honen txeka Laduz. Baina lehertu da, pumpea, hola egin du, mujuan lehertu da. Eta ezin dute eman ahal izan. Eta, gorriek segitzen dute. Antzeko puntua izan da, lehengo ere bailen lehengo puntuan Laduzek errebotera bota du pilota gutxi atera da, eta hau berdin, antzeko izan da. Ginda, urgun pilota honen seka Ludovic Laduz, baina ez. Ez aldiuntan gorri izanen da, gorriak segidan diten beraz txanda hontarat. Mementutxo bat anartean sukatzeko jaialaia eta izerdiak entzeko. Mementutxo bat ere pausatzeko lau pilotarien zat. Eta tinen gira, beraz, zuzenerat orain, Xabi Barandika prest da eramaiteko bote hau. Bat eta biga, errepikatzen dautzuet bakarrik bostetan dela azken txanda hau. Pundu guziak importantak dira, oino gehiago hontan. Bazke defentsan, Ludovic Laduz sartzen da. Eta txikitzen Tibo Bazkek defentsa. Ontsa Barandika. Eta Jérôme Portek huts egiten pilota hoi. Horrek egan nahi du berriz dena egitekoa izanen dela urdinentzat. Aintzinean bali maziren 2-0. Bi berdin jendira orain. Ilurako partida da. Pumpelastera uste zuen bideoa zuela, baina ez dako berez ez da gelditu pilota hoi. Eta eskapatu dako, bi berdin. Eta falterdi, ereski, zazpia pastu du, berriro. Xabierren boteunek. Atxartzen, Xabierrek abiatzeko botatzerat. Bi berdin. Bazka defentsan, untsa, kasu pilota zaila, untsa. Laduzek bildu duen hau, gora joan da pilota honen biltzerat. Abiadura lehuntan untsara maiten Jérôme Portek pilota hoi. Eta Barandikak urrun. Gestu edera. Bizitasuna bada hor, Asiere, senditzen da hor. Bai, senditzen da, puntu hau garrantzi handia du, Ze pilota bildu duena horreino Jérôme Portek. Laduzek ere, noraz ez. Txako katua da. Tibo Bazkek atxikitzen eventuan. Eta gurri izanen da, gurriak aintzinean pasatzen. Gibelian ziren bi eta 0, benen 3 puntu segidan egiten gurriek. Hor serte pizkatu gandu honek
Baskek justu eskinan jo du pilota eta hori derrigorrez airez sartu bartzen edo bertzen az zuzenean kanpora doa. 3-2, orain ikusiko ze gertatzen den. Ostean bi eta zerutan ginen, baina hor beste alderik hartu du partida honek. Iduriz Tibo Bask berriz atera da, ez dakit arrazoak dituen bere sisterorekin. Barrandika berriz kantxan txartzen da. Pausaino bat ere lau pilotarientzat egiten da kote hola. Eta berriz sartuko dauzkigu lau pilotariak azkarago. Ikusten duzue hor. Irudietan, ez dakit zer duen sisteran. Epaileak ere joanak ikusterat, nolaz ez? Zuk erraiten zinuen bezala ez dira ateratzena edo zoinen gauzentzat. Bez epaileak ere segitzen, zer pasatzen den hor. Epaileak iduriz pilota bat hartu du. Ez dugu ikusi, baina izotzarekin hor. Lau pilotariak hor ditugu. Bistan da, epaileak ere hor behar ditugula denak hor untsa begiratzeko. Denak beren lekua hartu dute. Eta berriz sartzen ahalko gira azken txanda honen azken partean. Bizpairu puntu besterik ez ikuiko ditugu gehienez. Eta Barrandika beraz botean aintzian dilerariko gugiak 3 eta 2. Barrandika ontsa pilota hoi, Laduz ez da sartu. Urrundik heldu Jérôme Porte. Pilota jandena seka urrun Laduz behan ontsa eman Baskek ere. Beti barnean da, kasu pilota hoi, zerra izan da eta... Ona zen bai. Zinez ikusi dugu kamerarekin ez dugu abiadura emekiaren beharrik. Eta untsasko eman, eta 4 eta 2, 4 puntu segidan egiten dituztena gorriek. 2 eta 0 galtzen zuten, lego egin dituzte 4 puntu, eta azken puntua dute beraz gorriek. Finala mehizitzeko, mendik eta aste baten buruan. Barrandika behar ba azken puntua ez. Eta bai. Eta fite joiten zela erraiten ginean zuen, eta Ludovic Laduz senditzen da biztan dena garaipena etzela dugun, baina garaipena gorrien dako izanen da ikusten duzuen bezala. Eta bozkarioa pilotarientzat, eta Barrandika horino partida bat gehiago aintzinean, eta irabazten duena hemen Doni Marizunen eta uda hontan. Bai, aste artean ikusiko dugu finalean, eta Iduriz ez du kantxatik ateratzeko gogorik, zagitzen bagarren partida segidan irabazten duela. Gozatzen dute lau pilotariek eta biztan dena gehiago gorriek nolaz ez, jendeak xutik. Partida edera ikusi duguna eta zinez gorriek aldarazi dute partida. Ez ginuen bate modu hortan ikusia lehen txandatik landa eta jakin dute zinez partidaren itzularazten. Bai 2. txandan, bai 3. txandan eta horren buru nagusitu dira. Eta plazer bat izan da horren ikustea. Ara izuk ere gozatu duzue, gu bezala, Xer, hori da. Bai, nik uste dut partida hona ikusi dugula, bereziki bi joko desberdin eta 3. hau meritu handia izan dute horriek, 2-0 galtzen ibili dira eta jakinez bostantotara dela jokoa.
Eta ez dakit, bost bi edo... Bost bi. Bost antoak, lego egin dituzte, bai, hori da. Merito handia dute. Hala, eta beraz ikusiko ditugu beraz eludena aste artean, hori segurra da. Anartean, beguk emaiten dautzuegu hitzardua heldu den ortzegunean, hemen berean izanen gira bigarren final erdierentzat. Eta hor, jokatuko dute alde batetik Garzia eta Oienak, eta bestaletik Olaja eta Mantzizidor. Bai, hori da. Argi bali bada izene notetan, hori da? Bai, hori da. Bigarren sailkatuak hirugarren sailkatuaren aurka izanen da. Hala, hori izanen da, beraz, Donibane Luizenetik zuzenean, behan artean mil esker eganen dautzu eta asier gurekin egonik. Eta maiten dautzuegu hitzordua, beraz, egunen ortzegunean hemen berean Donibane zuzenean. Anartean mil esker, gora pilota eta laster arte beraz. Mil esker, Gabon.